Hizkuntz gutxitua da, bai ez, nik uste dut baietz, zenbait arlotan gutxienez. Agian Arrasateko institutuan ez, baina ikastetxe gehienetan oraindik ere euskarak ez ditu betetzen funtzio guztiak. Ikaslai guztiak euskaraz ematen dira bai, ikaslek ikasi egiten dute euskaraz, baina erabili egiten dute euren artean, pasabideetan, jolastokian, atezainak euskaldunak dira, gurasokiko harremana euskaraz egiten da. Hori da, zalantzagarria da, ezta? Bueno, hori gauza ezaguna da, Eusko Jaurlaritzaren... Zantzuten? Ja, bai? Bale, eskerrik asko. Bueno, hori ere hezkuntza sailean ere, jakin badakite, horretaz aspaldian jabetu ziren, eta hori dela eta orain dela 7-8 urte Ulibarri programa jarri zuten abian. Programa honetan sartuta gauden ikastetxeok, uste tiruren baino gehiago garela, badaukagu helburu orokor bat. Eta helburu hori da, zuzen ere, euskara izatea gure zentroan hizkuntz normaldua arlo eta esparru guztietan. Eta bueno, helburu handi hori horreukinde, urtero plangintzaso bat egiten dugu, ekintza batzuk planifikatu eta bai? Bueno, hori lortzeko hezkuntza sailak ipintzen ditu gure esku tresna batzuk, baliabide batzuk, bai? Hor daukagu berritzeguneren aholkularitza, edo ikastaro saio, formakuntza saio batzuk, eta badago tresna bat, teknologia barriekin zerikusia duena, eta tresna hori da, hain zuzen benik berbaldi honetan azalduko dana harinarin, badabe, bai? Ikateak euskara normalizatzeko, bai, nik uste dut euskara normalizatzeko dena behar dela, eta teknologien trena ezin dugula galdu, ezta? Eta hori ere, Ulibarri programako arduradunek ere hori badakite, eta hori dela eta, ibili gara, batez behazken urteetan webgune dinamiko bat erabiltzen eta foro bat eta barrez. Eta badago tresna bat erakutsiko bizue dana CD bat da, eta CD honetan kalkulo horri bat dago. Kalkulo horri bat besterik ez da izenburua neurkareletik hizkuntza egoeraren popatik barrankara. Nik irakurri nuenean zengoete dago, ezta? Bueno, ea gero itzalena bairan ea ulertzen dugun. Bueno, proiektu bat diseinatzen dugunean, bai euskarari dagokionez edo beste edozein arlotan, proiektu horrek urraz batzuk ditu, ezta? Hori teorikoek eta hainbatetan azaldu digute, ez? Kontuz lehenengo, helburuak, gero ekintzak, epeak, arduradunak, ez? Proiektu horren lehenengo puntua izaten da beti egoera eren azterketa bat. Hau da, egoera hobetu nahi badut, onaino heldu nahi badut, lehenengo eta bintzakin badut non nagoen, zein dan nire hasiera puntua, ezta? Eta azkena, proiektuaren azkena, eta horri ere itzelesko garrantzia ematen diote teorikoek, ebaluatu egin behar da, ea egin duguna, ea ondo egin dugun, ea bide egokia den, ea aldatu behar dugun norabidea eta bar, ezta? Bueno, nire ustez, tresna honek ematen du aukera, printzipioz, institutuaren edo eskolaren euskararen egoera ezagutzeko, baina, hori behin aplikatzen baduzu, baina denbora bat pasatuta berriro aplikatzen baduzu eta emaitza biak alderatzen baituzue, honek emango digu aukera bai, nolabait ebaluatzeko egin duguna, ea egin duguna, ondo egin duguna, la ez, eta? Bueno, orduen, zer dago azken finean? Bueno, programa hau da, esan dudan moduan Excel horri bat da, Microsoftaren morrontzean gabizenez eta Microsoften kalkulo horria erabili dugu, uste dut Udako Euskal Unibertsitateak diseinatu zuela, hezkuntza sailaren aginduz edo, enkarguz, eta funtzian, hau da, datu asko sartu behar dizkiozun zer bat, kutxa bat, datuak. Ze datu? Euskararekin zerikusia daukaten datu guztiak, ikastetxe bati dagokionean, jakina.
Hau da, gure ikasleak euskaldunak dira, bai, ez, zenbat datoz etxetik euskara jakinda, irakasleak, zenbat dakite, asko, gutxi, atezainak, jantokiko arduradunak, liburutegiko liburuak euskaraz, bai, ez, zenbat, bai, datu pila bat sartu behar dira. Lana da, Lana da, zuetako batzuk ezagutzen duzue, eta ez bakarrik euskara arduradunarentzat, tutore guztientzat, zuzendaritza taldekoentzat, lana da, datu bilketa sakona egin behar dalako, bai? Orduan, bueno, hori egiten da, programa honek aztertu egiten ditu datu horiek, eta indize batzuk ematen dizkigu. Zenbakiak, hain zuzen ere. Zenbaki horiek adierazten dute, zenbaki portzentualak dira, eta horiek adierazten dute, gure ikastetxearen euskararen osasuna, nola baita esateko. Bai? Ea benetan normalizatuta dagoen, ala ez, ze arlotan, ze esparrutan, eta zeinetan ez. Gurasuekin euskaraz egiten da baina oso gutxi, zenbatu egiten da. Hau garrantzitsua da, Nik uste dut honek daukan abantaila bat dela kuantifikazioa. Bai? Zenbakiak ematen ditu, datuak. Eta hori garrantzitsua da, zehatz-mehatz jakiteko nondik abiatzen garen, eta gero, berriro, egiten badugu egoeraren azterketa, emango digu bai, konparatzeko aukera, baina konparaziok kuantitatiboa. Honek badauka indarra, ez dago zabera, hor, euskara teknikariok eta gabiltza, beti zuzendaritza taldearekin eta klostrorekin borrokan, ez? Hau egin behar da euskaren alde, eta hor irakasleak, berriro, ez dakiz zer, da, kuantifikazio honek ematen du sinesgarritasuna eta indarra. Zate baterako, gure kasuan, ikusi dugu ikasleen erabilerak bere egin duela. 7 puntu. 7 azken 2 urteetan ikasleek 7 gutxiago erabiltzen dute euskara. Da, azterketa hau egin barik, bagian sumatzen zan, bai, gero eta gutxiago egiten dute euskaraz, baina ez dago zabera hori izatea edo esatea kloestri. Aizue, eske 7 puntu egin dugu bera, Lezten didazue, honek ematen du nola baiteko indarra, zenbakiaren indarra ematen du, izu zentre, bale? Bueno, segurazte ikastetxe askotan hau egin duzue behin, eta horren ezagutu duzue zein den euskaren egoera zuen institutuan edo eskolan, eta bero horren arabera diseinatu duzue plangintza bat egoera hori hobetzeko. Agian Arrigorriagan egin duguna, eta horregatik igual nego ni hemen, pues agian egin duguna da birritan aplikatzea, birritan egitea. 2001 garren ikasturtean eta 2002-2003an. Eta bueno, horrela ez da bakarrik tresna hau hasierako egoeraren azterketa egiteko, baizik eta gero nola baiteko ebaluazio bat egiteko, bai. Hau dira gure emaitzak. Ez dakit ikusiko den, baina dena dela liburuzka honetan badago, 10. orrialdean, beraz, hau da azkin finean lortzen dena. Zenbakiek ez daukate garrantzirik, ikastetxe batzuek ikiko dituzte zenbaki hobeak, txarragoak, berdin du nik. Hemen, azaldu nahi dudana da metodologia, ez? Eta nola bain inatorona, hau saltzera, ez? Nik uste dut merezi, ez daukate zelango interes ekonomikorik, baina badakit institutuetan eta eskolatan erresistentzia dauzela, ez? Hau burokrazia hutsa da, datuak zertarako, gero inaki hartara emateko, eta berak zer egingote du datu hauekin, ez dakiz. Eta bueno, zentzu batean igual arrazoia daukate, ez? Burokrazia hutsa baldin bada eta zer ezean gelitzen bada, ez du merezi. Eta espaduzu egiten hobeto horrela bada, baina etekina ataratzekotan nik uste bai merezi dagoela, eta nik uste dut gutxienez Arrigorriagan atera diogula etekina, ezta? Bai, zentzu positiboan zein negatiboan, liburutegian 123-tik pasatu gara 150-ra, bueno, 18 puntuko igora egon da. Joder, ondo, horrek esan nahi du liburutegin egin duguna, ondo eginda dagoela, eta hortik jarraitu behar dugula, eta barta da. Eta zentzu negatiboan, bueno, bai ondo, pues lehen esan duana, ikasleen erabilera, 124 zen lehen, ja, bajua zen. Honek adirazten du, gainera, gela erabila formala, ez jantokikoa, ez jolasto, ez, euren artean, gela barruan daudenean, hor galdera bat egiten jak, ez da nogaz egiten duzu euskaz eta nogaz gazteleraz, eta indize hori da, nolabait, gela barruko indizea, ez irakaslearekin, baina euren artean.
Eta uneko 24 pasatu gara uneko 17. Beraz, 7 puntuko jeitsiera, honek, argi gorria pizten digu, ezta? Zehoz txartu egin dugu. Gauza asko egin dugu ikasle, aldizkari bat sortu dugu, irrati bat, antzerki egintza taldea, ez dakiz zer, erabilera esparruak eta eskaini egin dizkiegu, eta orduan ze pasten da, bueno, dirazi digu, igual gela barruan, zerbait pasatzen dela, zerbait txartu egiten gabizela, ezta? Bueno, honekin hazen nahi dut, nire ustez bai da tresna bat, funtzionala eta etekina ataratzekoa, ezta? Eta harina den joanaz, ondorioak azaldu egin ditut, IKT-ak ere Euskararen normalizazioan erabili behar dira, eta ikastetxearen barruan ere bai, webguneak, Excel horriak, dandana, bai? Etekinek ateratzeko dira honelako gauzak, ni badakit ikastetxeetan hainbat eta hainbat gauza desberdin egin behar ditugula, eta orduen, benetan, egiteagatik egingo baduzue, hobeto ez egitea. Osea, egiteko kontu hau da, lana da, eta orduan, hobeto bakarrik etekina atatekotan. Eta hori, ikastetxe askotan behin aplikatu da, hau, behin. Nik, nire gomendioa da, berriro aplikatzea. 2 urteri behin, edo 3 urteri behin, zuek ikusi, baina benetan emango dizkizue klabe batzuk, ea norabide ona ala txarra eramaten zabiltzala jakiteko. Eta gero kuantifikazioarena, ez komentatu dut, horrek emango du, batez be gure begira, Euskara Teknikari begira, honek ematen digu indarra, ezta? Ezue, hau egin behar dugu, 7 puntuko jeitsiera egondalako, ezta? Eta bueno, egia da, sorpresa handirik ere, haimaitzek ez dutela agertzen sorpresa handirik, gutxi gorara somatzen dena azaleratu egiten da. Baina bueno, norabideak aldatzeko eta ondo dagoela. Eta besterik ez, popatik brankara eta hori jakin duzu ez, nik ataradoan interpretazioa, karela da uste dut itxasontziaren, Uluarri programaren logotipoa, itxasontzi bat da. Eta popa eta branka, popa eta proa, eta karela da, alde honetan dagoen zera, zatia. Hori, neur kareletik neurtuz lortuko dala popatik brankara jote, ezta? Eta popatik brankara danok batera, Euskarak hori baino gehiago ere behar duelako. Besterik ez, eskerrik asko. Inok badozue galderarik? Joseba beti preste goten erantzuteko, Zer remedio.